atxururen uleak izan omen ziren sekulako anguleak. Urbildu nintzen eta janion gustora, eta hasi nintzen paparretik bera eta gora. Zeuzkan hileak horrek barra, hori zen gizona, hori zen paparra. Gero berantza joan nintzen antza, eta han aurkitu duen sekulako arantza. Egia da bai, eta esango dut gustora, ibili nintzela antxe, bera eta gora. Eta ez dut aztuko, en la puta vida, atxurruan, bibora!